Kaixo! Bueno, gu Ane eta Ibai gea. Itxaso eta Amets, Anai Arrebak, eta? Oraintxe bertan ikusi berri dugu irabazi arteko bigarren denboraldiko bigarren atala. Kriston atala izan da, Bueno, eta orain pixkat bigarren atala komentatuko dugu nola izan zen grabatzia, grabaketak eta bar. Eta kontuz, ze spoilerrak ingo ditugu, beraz, lehenengo atala ikusi ez badezue, atzea egin, atala ikusi eta gero bueltatu honea, bale? Nire iruditzen zait pixkat bigarren atala izan dela sarrera bat, ez? Lehenengoan bai gauza asko izten ziren, igual lehenengo denboraldiko tramak pixkat izten ziren eta zalantzak edo erantzuten ziren, eta hontan bai, hasten dela ja, ez? Pertsonaia bakoitzan trama. Egun sentian gelditzen zaidan usain horiak azala eutxi ezin du. Egoan odeiak ukitu ala Txantxatzena. Iranetan Musu epikoa. Oso polita. Urakin eta... Espersorekin. Zelaian, baloia eroitzen, kaixo. Kristona. Zakaten seinale bat, eta keinu batekin hasten zian, ura hasten zan botatzen. Bustintzian, klaro. Klaro, bai. Eta baloia erortzen kamara lentan, eta kristona, Eta oso guai, hori ikustia hola momentuan. Hola guztienak oso guai, grabatzeko eta ikusteko nola grabatzen ikusteko nola grabatzen dien, eske azkenean... Eta bueno, gero zer egitez ez du itxasoen papera? Nahi iruditzen zait, itxasok bai lehenengo urtian eukizula, lehenengo demoraldi honetan eukizula, evoluzio txiki bat igual, baina honetan iruditzen zait eukikola, oaindikan ez dugu asko ikusi. Itxaso zuzendu beroketak. Nik? Arene da kapitaina. Arene esan dut, ala itxaso. Salto nahiko handia eukiko dut. Nik itxasokin hasieratik bai sentitu nazela nahiko konektatua edo gauza askotan, egia da gero desberdinak gela estilua eta bar, baina bai hasieratik igual, ez dakit, konektatua zen, igual gurasoekiko, ez dakit, erlazio hoi edo euskalo eta bre bai, pixkat ikustet itxasok noran lehenengo demoraldi hasieran, noran atzetik zebilen, kriston dependentzia zakan, eta goia pixkat askatzen dijoa, beste neskak sartzen dielako, eta bar. Baina bai bigarren denboraldi honetan, ez dakit, nire ustez, salto bat dao, pixkat independente ikustez, eta hoi nirekin gehiago dijoa. Nik gehiago erlazionatzen nahi bai horrekin, igual, askotan, ez dakit, barruko indarra ateatzia, eta frente itia gauzai. Zuk ustez du konexio gehiago kaztula, lehenengo denboraldiko itxasokin, o bigarren denboraldiko itxasokin? Eske, nahi bigarrenakin, Bigarren denboraldikoa, bai. Bai, askoz ez dakit, gehiago irekitzen da, gehiago erakusten du benetan pentsatzen duna, ez? Askotan igual lehengo denboraldian gehiago isiltzen zen, eta aurten ez. Eta, ikusiko da kapitulotan gehiago, baina bai, aurreatzen dut. Eta zu? Lehenengo denboraldiko ametxetan... Eske horrekin, osea... Bai, eske zaila azkenen zure pertsonaia identifikatzea horrekin, eta neskekin sartzen da, eta nik uste aurten gehiago irekitzela, pasatzela tipo zatar batetik tipo... biktima batea, ez, hola esateko. Eta nahi gehiago gustatzen zaite aurtengo ametxe, sakonagoa da, sakonagoa ikustea gutxinez bere sakontasuna ikustea, bere drama... Gehiago ulertzen zaio, gehiago empatizatzen dure bai ikusleak. Bai, erresa empatizatzea gaina aurten... Eta ametxekin gaina harremana pila bat aldatzen da, Amets, ni naiz, bai? Ez esan inori, mesedez. Lasai, ez diot inori esango. Nik eszena hau, bai lehenengo momentutik irakurri nunean oso polita irutu zian, ze azkenean ametxen eta itxason arteko beste goxotasun bat ikusten da, hasieratik. Aldaketa puntua. Bai, eta gaina gaia nahiko delikatua, azkenean ametxek asko sufritu zuen lehenengo denboraldian. Eta azkenean arreban babesa hori eukitzia hasieratik, asko gustatu zian, eta hori prestatzeko behintzat, bai hartu nula puntu emozional batetik edo pixkat ez tristez, azkenean gauza positiboa da, baina bai pixkat emanen nion goxotasun hori eta itxasok pixkat ametxe hitzeitia goxotasun hortatik eta emozio puntu hortatik, bai. Baina, zergatik ez duzu esan nahi?
Nik ere uste estena hortan garrantzitsua dela alde batetik esatena, eta bestetik esaten ez dena, begiradak eta... Guk Martxelo ja ezautzen dugu atzetik, lehenengo denboralditik, eta badakigu nola den. Orduan ja, hor konturatzen da itxaso, zertaz doan gauza, zertikan ametxek ezkutatu nahi du noi, eta zertikan den zaila beretzat azkenian, ez? Anai Arreben konplizitatea ere, ez du zergatik hitzein behar, jakiteko zer gertatzen. Eta hoi da nik uste lehenengo sekuentzia, Anai Arreben artean ikusten dugula ja, ez? Konplizitate hoi, eta hortik aurrea ja, desente ez dena ditugu, ez? Defendatzen, zunei... Nik uste prestatzeako momentuan, azkenean hasieratik oso erresa izan dela, zukin, eta baita Martxelo, Erizekin, lehenengo momentutik. Bai, ekipo nahi. Familia politxa egiten dugu. Eske, Eriz kabroi bestera ikustea, baina gero oso tipo jatorra. Oso. Oso polita, sekuntzia. Eta hoi, estena hoi, niretzako ez bada favoritua, hor, lehen urtean izaten zan demozean liskarra edo pikia eta bat. Guai zeon baita. Guai zeon, baina... Da, beste horpe ez, azkenean txamponan beste horpea. Nahi errak daude baita liskarretan sartze dut ala, eta beste atletik nik uste... Eta babesa. Potroa falta zaizkio. Mariko jamaten du. Eta zuk, zer ez amartzen idan? Bai, horixe bera. Bidari behar duzula gure mistera. Mariko jamaten du. Beti Martxelo izan da aita zorrotz bat, beti nahi izan du bere alabak baleten egitea den alakoa, eta bere semeak futbolan nahi izatea, eta dena. Orduan, pixkat, estereotipoiek ditu. Presio puntu bat, ez? Hoi da. Orduan nik uste, ametxek eta itxasoak ezin diotela dena konfiatu bere aitai, eta gutxo olako sekretu bat, bakizu, klaro dago, Martxelo izaila ondo irudituko bere semeak gehiago izatea. Orduan nik uste kostatzen zaiola, eta behin erabakita da honean, eta bere bulegora jutenen konfesatzeko, derrepente ikusteko Eta zukoi, adibidez, zukoi nola prestatu ez du hain arte, igual presioi gurasoagon gandik eta bar, hoi nola prestatu ez du? Bulegoan estena izan zen nire temporaldi hontako lehenengo sekuentzia. Bai? Gatu nuna, bai. Ostras! Izan zen, junintzan, estena potentia da, Eta hor, pixkat nervioak intzaude azkenen lehenengo sekuentziak baiti da. Orduan ni nerviosen egon, eta nik uste nervioek ere lagundu ziatela egoeran jartzen, pertsonaian sartzen, eta nervioak islatzen hor kameran aurren, eta horatzen naiz, denbora guztin, whisky datezu, eta moztezunen berrez reienatu hartzula whisky zela, bere zuma zan, eta berrepikatu gero 5 segundutako. Eta saiguzu egunat, zeintzuk dira datorren denboraldirako zure helburuak? Liga irabaztea. Oso zaila da. Osea, liga irabaztea, eta azkenean esatetena, entrenatzailea oso fuerte dator, bea oso seguru dago gaina esaten dunataz, eta hola erakusten du, oso zorrotza ikusten da, eta bueno, hasieran pixkat igual printzesak bai beldur puntu batetik ikusten dute, eta ikusten, baina hau ze etorri da, ez? Baina pixka beldurretik, baina, bueno, geho ikusiko da, azkenean, partidoz partido, aber ze gertatzen da, aber erantzunak nola dian, eta ez dakit. Aber, nik bizitza realian, futbolian jolastu ez beti danik, eta askotan gandetu diate, serian reflejatzen dana bere zola da. Eta badaude, betikoa ez, badaude desberdintasunak, badaude antzekoak dien gauzak, azkenian reflejatzen da nesken talde bat, hasieratik zaitasunak ikusituna, eta hola da, bizitza realian hola da edo gehiago da. Tilen eta nesken arteko desberdintasunak beti bizitzen dira, futbolian txikitatik. Eta geho futbolai daukionez berez, hola kirolai daukionez, azkenian, beti talde batian hasten zedanean, beti hasierako zailtasuna daude, hasieran beti igual partidua galtzen dituzu 9-0 eta gehiago, nik galdu izan ditut, baina, geho martxa hartzezu eta azkenian talde lana, ez? Talde lana, nik uste telesaian oso ongi reflejatzen dena da, elkartasuna, adizketasuna denboa guztian, eta hola da, bizitza realian da, jabein taldean zauela, futbolian jolasten, familioa sortzezu. Eunatenen alaba? Ze gorka, oraingoan ere ligatzen? Venga, guazen dutxara. Ez egin kasurik, kaixo zen nahi nuen, besterik ez. Hobe, zeneska gustatzen zaizkit. Ha? Primeran, nire ere bai, badaukagu antzeko zerbait. Nik uste ez diela justo ametxen aurkakoa. Zentzua den, berak argi dauka emakumea gustatzen zaizkiola, hasieratik argi usteu, ametxei ere mutia gustatzen zaizkio, baina ez du publikoin nahi, ez dio bere aita izan nahi, bere lagunei bai enteratu dialako eta bere arre bai ere.
Askotan horrek pixkat, bizitza reala bai reflejatzen du, ez? Askotan futbol profesionalean hitz egiten genean, askotan igual mutil homosexual gutxio ikusten dira, ez? Igual beldur gehiago dutelako, hori erakusteko, neskak baino, ez? Eta azkenan nik uste hori da kontrastea, ez? Esti eta ametxin artean. Da, hori ondo dago telesaian ikustea, baina futbolataz da ez da izet, eta da pixkat, ez dela zeratatzen, futbolena eta zure orientazio sexuala zure kontua.